atezaina pixka bat aurreratuta zegoela. Eta beste rulete bat ikusi dugu. Beste bat, asko ikusten nahi gira, gustatzen zaizu, Bigarren B maila. Zergatik ez, ba? Bai. Bigarren B maila ematen du, azkenean... Guk ere egiten ditugu lagunekin, beraz. Zuk egingo dituzu. Aspaldian ez. Aspaldian ez ibilita hobe. Azkeneko baloia ikutuzuena. Bai. Seintiratu bat ikutuzuek. Juri! Baloi luzea. Toyosek moztu du. Toyosek Saavedrari. Jose Luis. Ladero iritsi da baloia kanpora bota du. Alboko sake aterako du Lopezek. Indartsu baloiak gora. Metro batzuk irabazi ditu Kaudalek. Berriz ere alboko sake aterako du. Baloia area barruan ipini du. Jokalari handiak joanan examezala azkenean Iker Alegre kurrundu. Aldaratzea Matadorri iritsi zaio ezkerrera. Hor da Armando kerdiratu, ez da ardirak eta ona, area barrutik atera behar izan du Laderok. Arriskua usatzen duen Real Unionek baloi hori ateratzen duen. Gaizki jokatuta berriz ere aukera Armandorentzat, aurrera jarraitzen du. Castellanok oso ondo kendu dio baloia, ez dago faltarik. Alegre pasatzen utzi ederki, Brit ondo ari dira konpontzen. Bosgarrena, Juanan. Eta txartela, eta... Gorria. Raroa da, Txartel gorria ikusi du Jose Luisek. Jose Luis zelairatu berriak. Jorgeren leku hartu duen jokalariak, arek txartel horia zuen. Eta orain gorri zuzen atera dio. Esan txartelak errexa atera ditu, faltak errexa adirazi ditu, epaile honek hasieratik. Eta... Harrigarri xamarra erabaki hau, 10ekin geratuko da Kaudal, hor ikusiko dugu. Ez da, txartel gorriako ez da. Nik uste gaina lehenengo baloi bila dela, beste egiten duna baloia babestu, ostika bat ematen dio, hori adoz, baina hortikan txartel gorrira... Ostika da bai, baloirik gabe, Gorka Britek hanka jarri duelako baloia babesteko, baloia antzeoen. Bueno, harrigarria, gehiegi. Hori txartel gorria baldin bada, zenbat eta zenbat txartel gorri ikusko genituzken, partidutan. Bai, azkenean, iruditzen zaite beraiek ipitzi dutela erabakiak eta hartzen dituztenean garrantzia beraie bakarrik ematen diote gauza batzui, ez? Iruditzen zaite gauza normalidade gehiagokin egin behar dira da. Hor badaki ostika bat egon dela, baina ostika da ez da agresio bat, ez dauka zer ikusirik oatzetik egindako sarrera batekin edo. Asko sarrera arriskutsuago izan da, Saavedrak ikusi duen txartela, lehenengo zatian. Bi hankak aurretik ditula, baloi bila, baloia, edo haragia harrapatzen duna, ez? Eta kasu honetan, behira berri nun dagoen, zemin egin dio. Iruditzen zaite ez daukala zentzurik alternatibik. Naiz eta aldekoa izan, ez? Baina, bueno, aldekoa izan arren iruditzen zaite ez daudela gauza. Esan egin behar da, txartel horia zen, eta ez gehiago. Kontua da, 10ekin geratu dela Kaudal, eta partida bukaera lasaiagoa izaten duen Real Unionek bat eta hutseko honekin. Brit lurrera, orain jarraitzeko agindu eman du epaileak. Luisma lurrera eta falta. Real Union aldeko falta, Ruben García zelaian da eta baloi bila joan da. Ezker ona duen jokalaria da, jaurtiketa ona ezkerrarekin, ez da leku txarra jaurtitzeko. Eta ikusi dugu, eta beste txartel bat. Beste bat gehiago, kasu honetan Aitorri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hori eta gorri bat Kaudali dagokionez. Eta Real Unionek bi ikusi ditu. Txartel asko ikusten du, Taldea, 86 txartel ikusi ditu denboraldi osoan. Hala ere, 8 eta gorri bat. Ez dakit. Gorri zuzena gainera. Zetuzte inbesterako izan denik. Baina, bueno, azken minutuak lasaiak ari dira izaten. Hor da Ruben García jaurtiketa zuzenean kanpora. Ateko sakea.
30 segundu, 80garrena betetzeko, luzapena geratuko zaio neurketa honi, eta dena normal izaten bada hemendik aurrera, garaipena lortuko Real Unionek, 10ekin dagoelako kaudal, hala espero dugu behintzat. Betiko izaten da, irabazten nahi dena azkenean sufritu ingo du. Naiz eta 10ekin egon bestea. Kornerren baten eta... Luze jokatuko du. Eta hor goian dauden jokalari horiek, bi jokalari horiek arazoa sortuko dituzte. Haben honena da, lasai, baloia izan, baloiakin kontrolatu partidua eta punto, ez galdu lehengo pasean, ez? Briten falta, bai, argia. 4 minutu izango ditu, 4 minutu geratzen dira. Aldaketa guztiak, bigarren zatian izan dira, eta beste minututxo bat adierazi du epaileak. Iker Alegre, esan, Brit eta Alegre ondo konpondu dira pare bat jokaldietan, goleko jokaldian adibidez. Betik jokatzen saiatu direnean, hor da Gorka Brit, berriro Alegreri zion. Lopezek moztu du, Lopezek atzera. Gora bidali dute Asturiarrek. Ladero partido handi bat egiten ari da, Hor atzekalde horretan nagusi, baloi guztia berak eramaten dituen gainera, ondik eta lan gehiago egin behar. Ondo. Gabarain bai, partido. Etzaio iritsi baloia, Alegreri, Lopezek kontrolatu nahi zuen joan egin zaio, alboko sakea Real Unionen aldekoa izango da. Kamika txiki bat hor Lopez eta Juriren artean. Elkarri zerbait esan diote, atera du Jurik, Brit. Baloia kanpora, baloia hor da bilen bitartean, ondo. Minuto gaurre joazte, minuto tardi pasada. Hor da, eta azkenean defensarik honena baloia izatea da. Baloia zuten bitartean, besteak ez du arazorik sortzen. Juri, keinu egin du, aurrera jarraitzen du baloiarekin, jokoz kanpo. Jokoz kanpo zegoen Juri atzelaria, Britek pase eman dionean, eta eskinatik atera beharko du. 2 minutu une honetan, 2 minutu geratzen dira, partida bukatzeko galen Real Unionek bat, kaudalek huts. Garrantzitsuak 3 puntu hauek. Alegrek ikutu du, baloiak gora, kanpora joan da alboko sakea. Oraindik azken ahaleginak egingo ditu kaudalek. Baloia goian ipintzen saiatuko dira, kontutan hartu behar da, 10ekin daudela. Hor da, kaudal erasoan jokatu nahian eskubialdetik, erdirak eta zuzenean kanpora. Nacho Mendezek egindako erdirak eta ateko sakea. 48. Oterminek aterako du. Ruben Garziak ikutu du buruz. Brit. Luisma. Ez da jokatu behar. Galdu egin dute Zelaierdian. Alperri galdutako baloia izan da, kontuz orain pasea. Ea area barruan jaurtiketa. Oterminen eskuetara. Ez dakit zergatu jokatu izan baloi hori. Galera eraman eta joko hain eta hor gelditu behar du. Jurik luze, zen kanpora. Urduri, taldea urduri dago, beraie badakite oso garrantzitsua dela partioa irabaztea, ja bukatzen ari dela, eta iruditzen zait lasaitasun puntu hori falta dela, ez? Bueno, ja horri bukatuko da. 20 segundu geratzen dira. Horrein behar dena da, baloia hartu, batek atera, besteak atera, txartelik ez dagoenak igual ikusi txartela demora galtzeatik. Eta sola badoa. Eta atezainakin jokatu eta punto. Miguel Solak utzi du palkoa, jetxida aldagelara. Bete da luzapeneko laugarrena eta falta ateratzeko aukerarik ere ez du eman. Epaileak justu sufritu edo behintzat lan asko eginda, baina helburu hautsi zen gaur, Joanan partida aurretik zuk esaten zenuen gaur bai irabazi egin behar du, eta helburua lortuta gaur Real Unionek. Bai, 3 puntu garrantzitsua lortzen ditu, ez? Hor sailkapenean orain
uste 47 puntukin gelditzen dela. Mirandesek